Ariketa honetan, esaten digute, Kol eta Mikel jundira erosten joku bat, eta batek lortu dagoela 1,6 deskontua eta bestia 1,19 deskontua. Eta horren esan digute, ba, deskontu gutxien lortu duenak, horren duela bestia baino 1,26 euro gehiago. Ba. Ariketa honetan, planteamendu desberdin asko agertu dira azterketa. Nik engotzuet, bat jarraituz pizkat, lehenengo balauzian, ibili ginen eunekoak gora, eunekoak bera, deskuentuak eta dana, prozesu hori erabiliz. Bueno, gogoratu, kantiate bat daukagunean, eta horren euneko amaziko deskuentua egin ondoren, zenba geratzen dan kalkulatzeko, ba, salto honetan, beti erabiltzen genuen, zenbaki moduan, deskuentua denez, jeitziera denez, batken 0,6, hau da, 0,84. Jakinda kantitatea, kalkulatzea zenbatetan geratzen zen deskuentu egin ondoren, egiten genuen bidertu zenbaki honeaz. Bai? Beraz, hemen, Koldok ordaindu duena izan da 0,84x. Mikelekin bardin eginez, daukagu Mikelek ordaindu duela 0,81x. Eta karo, Koldok Mikel baino gehiago ordaindu dau. 1,26 euro gehiago. Orduan, Koldok ordaindu duena, dala, Mikelek ordaindutakoa gehi 1,26 euro. Hemen, x-ak askatzen baditugu, hau, ona pasa, kentzen, kenketa egiten dugu, 0,03, eta arun, zati 0,03 egiten badugu bietan, geratzen da, hau, 42. Beste batek egin dau, eta izan kuriosoa, baten deskuentu izan bada 16 eta bestean deskuentu izan bada 19, ba, desberdintasuna da 1,3. Bai? 19,6. Eta 1,3 hori da egondan desberdintasuna, 1,26. Eta gero egin dabe, iruko erregla. 1,3 bada 1,26, 1,100 izango zen, berriro, 42.